Haueko 11:05 Mataratzoren efektuak ez du iraungitze datarik eta gaurkoan ere Realak 2-3 irabazi dio Alavesi Espainiako kopako final laurdenetako norgehiagokan. Gogora ezagun, liga izan zutela bi taldeek aurreko asteburuan, batetik Alavesek 1-2 irabazi zion Espainoli, eta Realak San Mamesen bana berdindu zuen Atletiken aurka. Horiek horrela, Eduardo Coudetek eta Rino Mataratzok honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Alaves 4-4-2ko sistemarekin irten da, Raúl Fernández izan da tepean, Jonik jokatu du eskuinaldetik, Paradak ezkerraldetik, Tenaglia eta Pacheco izan dira atzealdearen erdialdean, Denis Suárezek eta Guevarak osatu dute zelai erdia, Guevara kapitain zela, Kalebek jokatu du eskuinaldetik, Rebaixek ezkerraldetik eta goian Toni Martínez eta Mañas izan dira. Realak berriz 4-3-3ko ohiko sistema ezarri du zelaian, Remiro izan da tepean, atzealdean lauko lerroan Jon Mikel Aramuru jokatu du, ezkerraldetik Aienek, Txaleta Txar eta Jon Martin izan dira atzealdearen erdialdean, Turrientese jokatu du euskarri moduan, Braisek eta Solerrek zelai erdian barnekaldetik lagunduta, eskuinetik Gedes izan da, ezkerretik Sergio Gómez eta goian kapitaina Mikel Oyarzabal, epaia Quintero González izan da, Trujillo Suárezen laguntza izan du barretik, eta Realarentzat gauzak ez dira bat ere ongi hasi izan ere, 8. minutuan jada, Aitor Mañasen pase baten ostean, Rebaixek 1-0 aipini du gainera, ez da bat ere ongi sartu Rino Mataratzoren taldea norgehiagokan, oroar zelai erdiko baloietan eta Alaves nagusitu da, eta hor, orain artean behintzat Mataratzoren taldea zerbaitegatik identifikatua da, horrekin izan da, zelai erdietako duelu horiek, baita ere, baloi erdibitutako baloi horiek eta irabaztearekin, baina gaurkoan hasiera horretan behintzat Alavesek irabazi ditu guztiak, eta horiek logikoki ez ziren albiste onak Realarentzat. Hala ere, berehala erreakzionatu du Donostiako taldeak, izan ere, 15. minutuan Gonzalo Guedesek pase oso ona egin dio Mikel Oyarzabali, egia esan Guedesek egin duen keinua Ronaldinhok berak sinatzekoa izan da, eta Oyarzabali egindako pasean egia esatea nahi bada, bai lehenengo golean Rebaixenean batetik Realaren atzealdea eskas egonda, Mikel Oyarzabalenean Alavesen atzealdea eskas eta bi atezainek ere ez dute asmatu. Nik uste lehenengoan Remirok zertxo bai gehiago egitea bazuela, eta Oyarzabalen golean Raúl Fernándezek ere zertxo bai gehiago egin zezakeela, baina kontua kontu bi golak sareetara joan dira, eta Realarentzat hori albiste ona zen. Zergatik, naiz eta ez hain ongi hasi norgehiagoka eta ez dominatzen hasi, gola egin duelako, jaso eta 7 minutura hau da, ikusi da erreakzionatzeko beta hori izan duela, eta hori halako kanporaketa batean funtsezkoa izan da gerora ikusiko dugun moduan. 28. minutuan Turrientesek egindako penaltia adierazi du epaileak, oraingoan berriz ere Realaren atzealdeak akats nabarmen xamarra egin du, egia esan lehenengo zatian eta bigarren zatiaren aldi handi batean behintzat Alaves gehiago izan da, Reala baino oroar intentsitate altuagoarekin jokatu du Arabako taldeak, eta horrez gain goian ere esango nuke zehaztasunez ez, noski ez dituztelako golak sartu, baina bai askoz ere eraginkortasun gehiagorekin ez, aritu direla, eta aldiz, Realean Aienek oso partida kaskarra jokatu du esate baterako, ezkerregalean gaur Kalebe oso erraz sartu zaio barnekaldetik, eskuinegalean ere Aranburu ez da fin ibili naiz eta gaurkoan beste partida batzuetan baino gehiago ikusi dugun, behar bada erasoan Venezuelako jokalaria, eta, Reala etzebilen ez, oso esango dugu fin, paseekin, baloiak irabazterako garaian, eta gainera 28. minutuan penalti hau ez da parte honekoa izan noski, Toni Martínezek eskuinaldera bota eta 29. minutuan 2-1 ezarri du, kolpea izan da noski Realarentzat, hala ere Alaves merezita ari zen partida irabazten, eta minutuak aurrera joan ala Coudeten taldeari ezin zaio ukatu, saiatu dela 3. gol horren bila joaten,
askotan taldeek bigarren golori sartu ostean beste taldeari, hau da galtzen ari den taldeari, baloia gehiago uzteko joera dute, atzerago sartzeko. Alabesek ez du halakorik egin, Alabesek erasoan jarraitu du, baloi guztiak borrokatuz, ahalik eta atzeren realeko jokalariak sartzen, eta hor une kritikoa bizi izan du Realak, 37. minutuan, Quintero González epailea oro harretzai gustatu, nola aritu den gaurkoan, eta horren adibide garbia da, Gedesi atera dion txardela, ez dio ezertxo ere esan, gogoak zituen txartel hori ateratzeko, eta txartel hori erakutsi dio. Gero, bigarren zatian, zer gertatu da? Gedesek bai, baita lehen zatiaren amaieran ere, esango nuke, bai, sarrera gogorra egin du. Baina nik uste, Quintero Gonzálezek ikusi duela, aurretik atera dion txartel horrek, ez zuela inongo zentzurik. Eta beraz, hor bigarrena ateratzea, zigor handiegia zela, batez ere lehenengo horrengatik. Ez jada txartela bazuelako horregatik. Halako jokaldietan epaiei askotan partidak eskuetatik joaten zaizkie, eta gaurkoan Quintero Gonzálezi ezin da esan eskuetatik joan zaionik, baina bai txartel horrek lehen zatian protesta egiteagatik Gedesi atera dioten txartel horrek eragina izan duela gero hainbat jokalditan, ezta? Eta horrela amaitu da lehen zatia, Realak ikeragarri sufritu du, Alabesek sekulako lehenengo zatia egin du, Aitor Mañasen partida benetan ikeragarria izan da, sekulako burua usteak sortu dizkie Realeko atzealdeko jokalari. Nik uste Txaleta Txarrek eta Jon Martinek gaurkoan Aitor Mañasen gorputzarekin egingo dutela amets izan ere, ikeragarria izan da, zen olako partida jokatu duen Mañasek, ikeragarria, Alabeseko arrobiko jokalariak induen norgehiagoka. Atxeden aldian, seguraski sekulako herrieta egingo zien Rino Matarazzok jokalariei, arrazoi guztiarekin, Alabes gehiago izaten ari baitzen, Realak ezin zuen jokoaren kontrola eduki, ezin zituen erasoan jokaldiak sortu. Mikel Oyarzabal ez da oso eraginkorre aritu, aurrekoan Zeltaren aurka sekulako erakustaldia eman zuen, San Mamesen apurba desagertuago, baina gaurkoan ere noski garrantzitsua izan da Mikel Oyarzabal zelaian egotea, ezta. Eta, bigarren zatian ere gauzak ez dira ongi hasi Realarentzat, Alabesek jokoaren ekimena edukitzen jarraitu du, zelai erdian eta Turrientesi, Solerri, Braisi baloia mugitzea eta ateratzea asko kosta zaie, eta asko kosta zaio Realari, aukerak sortzea, ez? Eta 59. minutuan, Soler eta Aranburu kendu eta Odriozola eta Susitxe atera ditu. Aranburuk, partida erasoan, batez ere esango nuke atzealdea baino partida hobea egin duela, oroar atzealdean hobeto defenditzen duen jokalaria izan ohi da Venezuelakoa, baina gaurkoan erasoan finago aritu dela esango nuke, eta bestetik berriz Carlos Solerrek partida nahiko apala, diskretua egin du. Egia da, zelai erdian bere oinetatik baloi asko pasatzen direla, baina baloi zehatzik hor sakonean eta ez du ipini, eta bai, Realaren jokorako zalantzari gabe jokalari baliagarria da, baina oraindik ere nik uste garrantzia gehiago izateko jokalaria izan daitekela Soler bera. Eta Odriozola eta Susitxe atera dira, hauen sarrera egia esan funtsezkoa izan da, gerora gertatuko zenerako. Susitxek partida oso ona egin du, egia esan Matarazzorekin oraindik ere ez du behar bada hasieratik jokatzeko postu hori irabazi, naiz eta larun batean ikusten dugunaren arabera, eta orain arte Matarazzok erabili dituen irizpideen arabera ziur aski Kroaziako erdilaria titular izango da, hasieratik jokatuko du ziur aski, baina oraindik ere ezin du, ez du postu hori irabaztea lortu, ez da Álvaro Odriozolak ere irten den beste jokalariak, baina biak ala biak aparteko mailan ari dira. Odriozolak gaurkoan ere sekulako nortasuna erakutsi du, hasieratik erasoan bazekien norgehiagokaren testuingurua zeintzen, bazekien Matarazzok zer eskatzen zion, eta horixe egin du, eta asko eman dio gaurkoan Odriozolak eskuine galorretatik Realari. Eta 75. minutuan beste txantxa bat, aurrekoan derbian aipatu genuen, epailearen lana etzela bat ere ona izan, eta gaurkoan esango nuke Mendizorrotzan ere ez. Bai,
izan dira Realaren aurkako edo aldeko jokaldiren bat edo beste, inolako zalantzari gabe, baina hau, mesedez, esaingo diazue, txaleta txarren penalti hori, nola adierazi daiteken penalti moduan. Ez dago nondik hartzerik, txaleta txarrek noski ezin du geratu hor, Toni Martinezek erabat posizioa galduta dauka, eta hori penaltia adierazteko, kontua kontu. Penaltia adierazi du, eta Toni Martinezen penaltia, Alex Remiroren eskuetara joan da, naiz eta, ia, kaskanteko atezainari beso azpitik igaro zaion eta saretara joan den, baina ez 77. minutuan Alabese penalti hori utzi egin du eta hortikan aurrera partidaren gidoia era bat aldatu da. Mañas eta Kalebe kendu ditu, Ibañez eta Boye sartu, teoria mailan behintzat bi titular, bi ordezkoren ordez atera ditu, Mañasek aipatu dugu, gaitzeko partida egin du, sekulako baldintzak dituen jokalaria da, egia da, ez dela 22 urte ditu ja da, baina ikusten da gaurkoan titular jokatu du, nik uste Coudet konbentzitu duela, Reala bezalako talde baten aurka sekulako burua usteak eman dizkibala ere Realari, baloia bizkarrez hartuz oso ongi mugitu da, partida bikaina egin du Mañasek eta Kalebek, eskuinalde horretatik haieni burua uste dezente sortu dizkio, baina bigarren zatian egia da apur bat desagertuago ibili dela, Kalebe eta Boye eta Ibañez atera dira. Hauek ez dute Alabesen oreka mantentzerik lortu, haien eta Brais kendu ditu 74. Rino Mataratzok, haienek esan dugu ez duela bat ere partida ona egin, egia esan gaurkoan Etxaurikoari errazei joan zaizkiola esango nuke ezkerralde horretatik, erasoan ere ez da eraginkor eta fin ibili, Braisek partida duina jokatu du, area dezente zapalduz, galera ere dezente sartuz, baina ez du jokaldi esan ezagun erabakigarririk edo egiteko betarik izan, eta euren ordez Oskarson eta Dani Diaz irten dira. Oskarson gerora protagonista izan da, naiz eta ez dituen baloi asko ukitu, eta Dani Diazek kontuan izanik aurten lehen taldearekin jokatu duen lehen norgehiagoka izan duela, ez du debutatu, gora ezagun joan den denboraldian debutatu zuela Valladoliden aurka, eta, hala ere Dani Diazek partida duina, ona egin du, borrokalari ikusi dugu, baloia hartu duenean ere zuzen, nortasunarekin, vertikaltasuna manez jokoari, eta hori zen Realak ez, une hortan behartzuena, eta 76. haze pasea sartu dion Turrientesek gedesi. Ikusgarria izan da eta Portugalgo jokalariak ez du arkatu lehen ukituan, haze gola egin duen hor Realak, Turrientesek lerro guztiak hautsi ditu sakonean, eta zer den burua, nola ari ziren jokatzen jokalari hauek Sergio Franciscorekin, eta nola ari diren Rino Mataratzorekin. Azkenean zer den konfiantza, zer den zerbait berria, zer den zerbait freskoa ekartzea. Rino Mataratzo horixe ari da erakusten, ez Realeko aldagelan, eta zelaian hori ere islatzen ari da, eta hau jokaldi hau horren adibide garbietako bada. Eta 80. minutuan epailea zutoin badela esaten da, alaxe da, eta Gebarak tupuste egin du epailearekin, Susitxek hartu du baloia, ez dakigu baloi hori bien artean jokatu izan baluten nork irabaziko zuen, baina kasu honetan Susitxek eraman du, aurrera egin sekulako pase eman dio Oskarsoni, Alabesek erabat hautsita zuen atzealdeko lerro hori, eta horri Oskarsonek Raul Fernandezen aurrean ez du barkatu konfiantzarako oso golona Islandiarrarentzat, hasi beharra dauka honek ere atea zulatzen Realak eraginkortasuna eduki nahi badu. Baldintzak baditu, gaurkoan ikusi dugu esate baterako, baina jarraikortasuna falta zaio, ezin du hori lortu, gaurkoan bederen gola egin, eta ikusiko dugu konfiantza zenbateraino luza daiteken. 80. minutuan erabaki du Realak partida, 84. Denis Suarez eta Arreba eskendu eta Perez eta Leña atera ditu. Denis Suarezek partida ona egin du, azken finean Alabesek oso partida fisikoa proposatu du, goitik baloi asko jokatu beharrekoa, eta horretan Denis Suarez jokalari fina da ez, eta horregatik protagonismoa izan du. Rebaxek behar badez hainbeste esango nuke Kalebe gehiago izan duela,
naiz eta noskirre baxek lehen biziko gola berak egin duen, eta hori ere kontuan izan behar da. Eta Perezek eta Leñak ez dute partidari buelta ematerik izan, ez dira minutu horietan finibili, 80. Minutuan Gebara kendu eta Guridi atera du, Ander Gebarak horixe, epailearekin izandako jokaldi horretan suerte txarra eduki du, eta ondorioz horrek baldintzatu du behar bada, bere partida oroar zelai erdian eta baloia mugitzen, eta batez ere oldarkortasunean eta agresibitate hori erakutsi hartzenean ongi aritu baita, eta Guridi ez du ezertarako aukerarik izan, Gedesere kendu du Zubeldi ateratzeko, gaurkoan ere atea zulatu du Gedesek, bigarren partidan segidan, batzuek bazituzten zalantzak ikusten ari gara Gedes honek Valentziako Gedes hartatik antza handia duela, eta hori ez da gutxi. Kontua kontu, 2 eta 3 amaitu da partida, polemika handiarekin, igandean ere izan zen, batzuetan alde egokitzen da, besteetan aurka, hauxe da futbola, horrela, hartu beharra dago kirola, batzuetan batzuk aserretuko dira, beste batzuetan besteak, kontua kontu gaur Reala esan behar da, zenbait jokalditan behar bada aldeko atera dela, esan dudan bezala, Gedesena txartel gorria iruditzen zait, lehengo astean Braizena iruditu ez zitzaidan bezala, edo gaur Gedesen lehenengo txartel hori iruditu ez zaidan bezala, epailearen interpretazio hori, hau da, epailea erdian geratu izana, epailea beti esaten da, zutoina dela eta behar bada baloia ezpalimadu asko desbideratzen edo, kasu horretan ezin da zertxo ere egin. Alaxe, amaitu da partida, 2 eta 3, aipatu moduan polemikarekin, baina Reala, 2. urtez jarraian eta 4tik 3 aldiz, 4 denboralditan 3 aldiz, kusi agondo, 3 aldiz, final erdietan izango da. Lehenengoa, Mallorcaren aurka, Zorigaiztoko final erdiura. 2. Real Madriden aurka, iaian geratu zen. Orain, ez dakigu nor izango duen aurkari, Barcelona eta Atletik dira sailkatutako beste bi taldeak, bihar Betis eta Atletico Madrilen arteko partida horretatik irtengo da 4. eta azken taldea, eta datorren astean izango dira joaneko lehen partidak, beraz oso erne egon beharko gara ostiraleko zozketa horretara noski. Gogoratu, Alavesek 2, Realak 3 Mendizorrotzan.